Zama hozu neskak? Jota gaude, Mikel. Ni ere bai. Oinak, burua, sorbalda, gorputz osoa utxita dukat. Etxera iritsi bezain laster baineran sartu, eta ena izaterako gauera artea. Ez da ideia txarra, nik oinak dauzkat leher eginda. Etxera iritsi eta berehala, azpil bat urberoz eta gatzez beteko dut bertan oinak sartzeko. Eta Mikelek bainera libratu bezainarin, bainu bero bat prestatu behar dut niretzat. Eta zuk, zer egingo duzu, Lorea? Ez dakit. Bainera eta azpila okupatuta egongo direnez, itxaron egin beharko dut. Baina hori bai, olatzek bere oinak azpiletik atera bezain azkar, nireak sartuko ditut ure peletan. Eta olatzek baineratik aldegin bezain agudo, ni sartuko naiz. Beno, nigatik lasai, ez duzu zertan itxaron. Sartu nirekin baineran eta kitxo. Zurekin? Ez altzaizu inporta? Beno, inporta ez, baina inporta... Ai, Mikel, eskerrik asko, batzuetan benetako adiskidea ematen duzu. Egia esan, gorputza txiki eginda daukat, eta ez zidan graziarik egiten itxaron beharrak. Harrituta naukazue adiskideak, hori esku zabaltasuna zuena. Nik ere nahiago dut bainuarekin hasi, azpilarekin baino. Primeran olatz, hirurok batera hartuko dugu bainu epel-epel bat. Beraz, etxean sartuta berehala, bainerako iturria irekiko dut urberoz betetzeko. Ez dakit, eh? Nik agian itxaron egingo dut. Hiru lagun bainera horretan ez dakit. Nahi duzu moduan, Mikel. Bai, nik itxaron egingo dut. Enagoan jota. Etxera iritsi bezain laster baineran sartu, eta ena izaterako gauera artea. Bezain laster egiturak noiz galderari erantzuten dio, eta perpaus nagusiak adierazten duen ekintza, mendeko perpausak adierazten duena baino beranduago gertatzen da. Bere alakotasuna adierazten du. Ekintza etorkizun hurbilean gertatuko dela adierazteko erabiltzen da. Adiz partizipioari bezain laster gehituz eratzen da. Euskalkien arabera beste zenbait aldaera ere erabiltzen dira. Partida bukatu bezain fite joanen naiz hondartzara. Begiak ireki bezain azkar jakin zuen non zegoen. Ikusi bezain agudo konturatu zen txarto zegoela. Beraz, etxean sartuta berehala, bainerako iturria irekiko dut urberoz betetzeko. Eta berehala egiturak berehalakotasuna adierazten du. Eta bezain laster egiturak bezala, ekintza etorkizun hurbilean gertatuko dela adierazteko erabiltzen da. Aditz partizipioari eta berehala gehituz eratzen da.